Gaueko 12:28 pronostikoak hautsita 22 eta 21 irabazi diete Jakak eta Iztuetak Larrazabal eta Mari Ezkurrenari Agoizko toki eder pilotalekuan. Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako lehen jardunaldiko 3. norgehiagoka izan da gaurkoa eta esan bezala Tolosaldeko bikoteak erdietsi du garaipena. Gogoratuko dugu Eri Jakak agur esan ziola Lauterdiko txapelketari multzo fasean, ostean Martxel Iztuetak partida asko jokatu ditu Lauterdiko txapelketan zehar, asko ez, baina jokatu dituenak asko jokatuta izan dira, esate baterako azken partida hura Bilbon benetan gogoangarria izan zen, finalaren aurreko partida hura erabate nagusitu zen Tolosako atzelaria, eta ondorioz Lasorekin batera Elordi eta Rezustari gainetik pasazitzaizkien, Larrazabalek berriz multzo fasean ere agur esan behar izan zion Lauterdiko txapelketari, eta Jon Mari Ezkurrenak ere jokatu ditu norgehiagoka batzuk Lauterdiko txapelketan ez zehar, beraz lau pilotariak nahiko aktibo ibili direla esan daiteke tarte honetan zehar. Partida hasieran Martxel Iztu eta epelak ematen ikusi dugu, baita Jon Mari Ezkurrena ere, bi atzelariek egia esan oso hasiera ona eman diote partidari, eta Larrazabal ikusi dugu apur bat partidaren mailatik apur bat beherago, ez esango dugu. Normalean Larrazabalen hankazulo handiena orain artean behintzat defentsan egonda, eta gaurkoan ere alaxe izan da, eta hori Jakak oso ongi ikusi du, eta jokoan hasteko aukera zuen guztietan alaxe egin dio Larrazabali, eta oso deseroso aritu da, batez ere Zabaleko pilota horiek defenditzen, gero erasoan ere abagune gutxi izan ditu, eta bere buruari ere ez dizkio abagune asko sortu, atzelariak biak alabiak epelak ematen eta oso eraginkor jokatzen ikusi ditugu, eta ondorioz 6 eta 2 aurreratu dira, baina lehendabizikoetena dira 12 eta 4 emaitzarekin iritsi dira, alde handia zen, baina esan bezala Jaka aurrean oso praktiko jokatzen aritu da, Larrazabalera bat galduta, eta bi atzelariak oso maila honean. Bigarren zatia baina aldatu egin da, nabarmen aldatu ere norgehiagoka, hor tanto bat izan da, non Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak pilota aldatu duten, eta pilota aldatzearekin batera partida ere era bat aldatu da. Iker Larrazabal asko zerosoago ikusi dugu, nik uste komatxo artean esan dezagun apur bat presioak ere erasan diola partida hasiera horretan, ez azkenean bere lehen norgehiagoka izan da gaurkoa Binakako txapelketa nagusian titular moduan, badakigu horrek zenolako erantzunkizuna dakarren, eta Iker Larrazabali behar bada hasiera horretan presio horrek gain hartu diola esan daiteke, baina partida aurrera joan denean bere onera itzuli da, eta azkenerako maila duin bat ematea behintzat lortu dute. Pilota horrekin gainera Martxel Iztuetari asko kosta zaio pilota kentzea atzetik, ondorioz izan ditu abaguneak Larrazabalek, eta aldiz Jaka jokoz kanpo ustea lortu dute. Horren ondorioz 15 eta 9 aurreratu dira, eta gakoa hor 18 eta 16 iritsi direla bigarren etenaldira, pentsa, 12 eta 4, 16 eta 6 ere joan dira, bigarren zatiaren hasiera ezpaita bat ere ona izan ere Larrazabal eta Mari Ezkurrenarentzat, eta bazirudien jada Jakak eta Iztuetak alde handiarekin lortutako garaipen bat lortuko zutela, baina 18 eta 16ko hori gakoa izan da, hor Larrazabalek jarraitu du, ez berea ematen, Iztu eta pixkanaka fisikoki ere bera joaten hasi da, eta, azkenerako 18 eta 15 iritsi dira, gero 21 batera zuzenean joan dira, hor tanto gogor batzuk izan dira, baina Jakak ongi bukatu ditu, baina 22 arte ez da norgehiagoka amaitzen, eta atzo Logroñoko zaleak behar bada ez ziren nahikoa asebete, 22 eta 5 amaitu baitzen norgehiagoka, Altuna eta Ezkurdia eta Peio Etxeberria eta Rezustaren artekoa, gaurkoan Agoizko zaleak nik esango nuke asebete direla, ongi asebete gainera, lehen analizatu dugunen norgehiagoka ere, Zubizarretak eta Arangurenek Amiano eta Eskirozen aurka jokatutakoa oso gogorra izan baitzen, 22 eta 18 amaitu zen ura, eta berriz 22 eta 21. Mari Ezkurrenak
nik uste oso momentu honean harrapatu duela txapelketak, hori normalean alaxe izaten da, baina gaurkoan bereziki bigarren zatian ongi jokatu du, eta Larrazabalek, bere hasierako zalantza horiek kenduta gerora ere maila igo du, nik uste txapelketa aurrera joaten denean ere bikote honen mailak gora egingo duela, favoritoen artean sartzeko bikotea da inolako zalantzari gabe, biak dira noski, baina Larrazabal eta Mari Ezkurrenarena bereziki, eta erakutsi dute gainera, ez, naiz eta alde handi xamarrarekin galtzen aritu, eta gauzak partidan zehar oso oker joan zaizkien, gerora behintzat erreakzionatzeko aukera izan dutela, eta erreakzionatzerako garaian ere azkenera arte borrokatzen dutela, eta hori 14 jardunaldiko txapelketa eta fase batean oso garrantzitsua da lehiakor izatea, baina batez ere azkenera arte borrokatzea eta ez erdian etxitzea. Azkenerako baina 20 joan dira eta Erik Jakaren erdipareko bolea batek esango dugu legalki hori erdiparean zegoela, baina gaur egun, ni behintzat, bakizue aldekoa naizela behintzat, atxiki oso nabarmenak espaldin badira ez ematekoak, eta gaurkoan alaxe gertatu dala ere. Askotan aztu egiten zaigu ez behar bada Martxeliztuetak orainik 21 urte dituela. Sekulako mailan ari da, aparteko mailan, defentsa aparta erakutsi du gainera gaurkoan bereziki eta azken hilabete hauetan ere kolpe luze eta bizikoa da, baina oraindik ere fisikoki ikusten zaio partidaren azken atzorretan zenbat sufritu duen, baina zeinen ongi sufritu duen baita ere, sufritzen jakin egin behar izaten da, eta iztuetak jakindu. Horre, airez eta pilota txarrasko eraman ditu, Mari Ezkurrenaren bombardak eta horiei bikain erantzun dira askotan, eta hainbatean esan daiteke horregatik, ez, lortu duela bikoteak garaipena, azkenean azken zati horretan une batzuetan ere Jon Mari Ezkurrenak ikusten zen fisikoki fresko zegoela, eta Martxel apur bat larriago, baina ala ere ongi eutsi eta tanto batzuk euren aldera erori dira, eta azkenerako, 22 hori gorrien alde erori da, eta ondorioz Jakak eta Iztuetak euren txapelketako lehen puntua eskuratu dute. Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak itxaron beharko dute, baina gauzak horrela dira. Gogoratu, jardunaldia ez da bukatu, bihar beste analisi bat izango duzu, hain zuzen ere bihar jokatuko baitute lehen jardunaldi honetako azken partida Artolak eta Imazek Laso eta Albizuren aurka Tolosako Beotibar pilotalekuan, eta norgehiagoka horren analisia ere hemen Kirolunean izango duzue. Beraz gogoratu, Jakak eta Iztuetako 22, Larrazabal eta Mari Ezkurrenako 21 agoitzen.